Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Ongi etorri beste behin Urreta Lur saiora, gaur kontan lehenbiziko Isidro Bazterrikakin elkartuko gai, Juingo abeltzain batekin, eta gero Jose Mari Indakin elkartuko gai beste artzain batekin, Dona Marin. Bueno, esan bezala Isidro Bazterrikakin elkartu ga, hemen Juingo abeltzain bat da, azinda asko dauzke, baina bueno, bai aipatzekoa da txerri sektore bat gehien bat berak, hortan iten dola lana, baina beste hainbeste dauzke, badauzkezo behiek, ardi, koioak, denetatik pixko bat daukezu, ez dakit pixko bat kontatzek daukezu nola den zure abeltzain lan hau hainbeste urte zindozon lan hau. Bueno, bai, nire gore baserrin lanek gehien ardiakin egin dugu, txerria beti izan dut jugu, oso gaztetik eta lehendik hori mantenditu dugu, oso gutxi gelditzen gara txerriakin borrokan egirenak, bizi garenak, baina behiakin ere hor gabiltza, behiak ere gore baserrian behartzkoak dugu, ardiak ere bai, behiak ardiak, eta gero txerriak dago beste gauz bat, beste granjatxo bat, eta hor gabiltza. Bizi modua ateratzen, atera dugu, ja ni guain jubilatuten nago, baina Andreak segitzen du eta ni areri laguntzen. Bueno, beti binipin bada zerbait lana egiteko alare azinda, asko eukitzek, igual ekartzen du pixko bate bai, beti lana izate hortan, igual bakoitza ditzala hainbeste zaintze ematen, baina kasu honetan igual bai daue bai esan duzun bezala, gehiago arazo bat txerrikin bai, Euskal Herri mailen bai, txerrin sektorea ez dagoelako hain indartu igual, konparatuta badibidez ardikin edo segun ze razako behiekin, ez? Bai, hortan arrazoi duzu. Ejemplo bat, behiakin oso ongi gabiltza Pirinekakin, hor lotuta gaude, eta raza, ardiakin aslanakin oso ongi, ardiak hortik ateratzen dugu bizimodu errateko moduan. Txerria dago, kasi gure kontura gure guk ITGek esku bat ematen digu, eta hortan gabiltza txerriak. Urte batzuk izan dutu txarrak, txerria errana dago, puztan aukerra dul, eta bera ere aukerra da, gora eta bera ibiltzen dira prezioak, eta jendeak entzun utzi, minon lehen jakitien dago, badakigu, baserri guztietan baziren txerriak guztietan, eta txerria izan du da, gozea kendudun animalik beharrezkoena, gerra onduan eta gerra ondotik nire aitak beti hori erraten zen txerriare esker atera gara gozea pasatu gabe. Eta gero guk segitu dugu eta gutxi gelditzen gara, mala errekan izango gara 2, 3, 10 txerriakin. Gero txerriak badauko beste bat, badauko sanidade aldetik oso estu jarri gaitute behar ditugu bete behar hola raro batzuk ezin dugunak bete. Bete albeituru etortzen deli behar du komuna bat, dutxa bat, eta zertako 10 txerri ikuste etortzekin ez du buzuare jartzen eta baina holako die 200 txerri daukanak eta 5 txerritik gora dauzkanak ere, eta hori ez du ongi ikusten, eta Nafarroko gobernuak eman du pauso bat atzera utzi daukagu gure eskutan eta utzi gaitute pixka bat. Noiz arte ikusi behar. Eta ardiakin ere bai, ardiakin oso ongi, esni aterazkero oso ongi moldatzen gara. Eta azkeneko 2 urteotan baserritarrak buelta bat eman dugu eta onera eman dugu. Baina zuen eskuen den hortatik, ez? Bai, peleatu dugu, laguntzak ere baitugu, ia erramar da, laguntza oso ona badire, eta hori eskerre ere atera gara aurrera. Gero guk egina daukagu aspaldiko esplotazioa bat, gori oso antigua da, baina ez du inbertsiorik egiten eta nola goazin jubilat ustera. Hortan ere ikusten da, gelditzen dela diru pixka bat baserrian gaur egun, bizimodu bat bai. Oaingo gazteok, saiatzen bateri aterako dute. Bai. Itxaropen hori badago. Bai, orduak sartu behar dira, baina dena behar sufritu behar da, mundu honetan, dena.
ikusten duen lan handie indozon gizon bat zala, eta bueno, bai, aipatu dituzu ze zailtasun euki dituzun, bai, txerrin aldiotatik ez dakit, igual zuk irudikatzen dozon edo pentsatzen dozon zailtasun oik hausteko zen neurri eman beharko lieken, eta zerin azken baten ematiko aurrez, esan bezala, historia eta ondare handie dauken azinda bat, da, adibidez, txerri hiltzea, oi argi dau lehen etxe askotan itezen, eta guain ikusten da, ez dela itxenez, nola bat, orduan, zuk ze uste duzu izan inbarko litzekela horrekin hausteko eta bueltatzeko nola bat jatorri horta, edo berriz sustatzeko? Hori nik uste dagoen, oain momentuan hil leike, txerria, baserritan, herrietan, oain momentuan ez dago pegarik, baina etorriko da, nik uste sanidade aldetik etorriko zaiguri. Eskuetan, pues gure eskuetan, bai, hil eta segi, eta borrokatu. Eta behar bat ze permiso atera bada, atera, baina hil. Baina beste huelta, nok egiten du mondonga, nok egin txotxerri hilta lanak, oso bakarrak gelditu gara, oso gutxi, jende gutxi. Gero, egoraldiak ere, badugu beste arazotxo txiki bat, beruak, zin konserbatu, horrek ere bai. Lehen ikusita, kongeladori ona badira, denak ona badira, baina magrak, urdai ezpikuak, horik konserbatzen kosta egiten zaigu. Eta, baina alere txerri hiltzen segituko dugu, nik asko hiltzen ditut, itxean, kanpoan, eta gauz bat dago oso polita, aber, irauten dugun, baina aigera oso bakantzen, bakandu da asko. Eta hori, gore eskutan egon bar luke, oain. Ez dut ikusten, goiti gobernu aldetik, eta ez dut ikusten jartzen ari direla pegarik, momentun, oain, a ber. Gero, gaitza asko dabil, entre basurdia dela, etorri dela basurdiakin, ez da, Igual nola baten natura okertzen ari den hortan, pentsatzen behar dela teknologiko hobetu, igual aipatzen duzun bezala kongeladorek eta badiela, baina berez behar den ritmo natural hau joaten nahi zailula eskutatik, orduan igual ez dozentzu askore hortik joatek, ez? Ez, nik ikusten dut, hau akituko dela, bai, eta luze gabe, gore generazionia eta gutxi gehiago. Osea, beste, 20 urte? Ez dut ikusten. Bate bestek hilun dute, badute kapritxua. Ikusten da ere gazte bat beste oso enpeinatuta, hori ona da. Nola baserritan segitzeko, arzai segitzeko, edo behiekin segitzeko badiren, hortan ere ikusten dire, baina oso gutxi. Leheno denak ginen, itxe guzitan hiltzen zen txerria. Denetan. Historia aldatzen joaten denean, bai. Horiek hartzen du. Baina ja beste kontu bat ekarrita, badakiu arditan hartalde handi bat daukezuela, eta bai ari lehiaketatan parte hartu dozola denboluzez ez, eta azkenengo feri hontan Donesten bai parte hartu zinun ez dakite badaukezan aipatzek nola den bai hartalde hoi zaintzekin, zegoen otxerritaz hitzein du, baina bai badau hitzeiteko hontaz. Ardia beste, ez dakit, azinda bat asko da ona da, gure errekan, gure min, eta gero eta gehiago ardiakin saiatzen nahi da jendia, eta ongi ikusten dut, Baina ez da lehengo moduan, lehengo mendieko ardia zen, orain ja granjako ardia da. Eta hala behar du, esnea ateratzeko, eta behar du ardia mimatua, esne duna, eta hortan saiatzen gara gu raza mejoratzen, aslana bitartez, itegen bitartez, dene bitartez, mejoratu du oso ongi ardia, lehengo ikusita. Eta ariakin joaten gara, Doneste bera urteroz, batzutan eramango zuen leminzikoa beste bigarrena, gero haunitzi bildik garena da Amaiurko hortan, ardik eta ari konkursu hortan, eta hor ikasi du haunitz, nola eraman, nola ikus, ze bitxo, zer behar duen ari batek konkursu baterako. Donostebeko sarraxa da, Donosteben da normal bat, ari eder bat eraman, ari eder bat... Amaiurrek egin eskatzen aldo. Bai, Amaiurren loteak izaten dire, 5 ardi, edo 6 ardi eta ari bat, edo 5 ardi eta ari bat, eta zailago da, dena berdinak garrapatzea, denak oso zaila da, baina artean ere oso polita da Amaiurkoa. Joan gara urte pila batez. Orain ja nola goaz jubilatzera, lan bat da hori lan bat, gero saritzen da, baina. Bueno, baina igual sarioik eman dizuen nola bat urte guzion zerbait seitzeko
gusto bat edo ikusteko behitu gutxinez hau lortzen dut. Nola bat rekonozimendua lortzen dut. Eta gero gustatzen zaizuzula erdi hori eta Hori da. segitzen zu mejoratzen, beti mejoratzen, eta koloriak eta... Bai, hortan peleatu gara eta oso kontentibili gara. Baina momentu alietu da, hartaldia txikitzen nahi gara, jubilatzera goaz, denta eta gazteak ez dute segitu nahi, baute bihun lanak eta, herria itxiko da, poliki, eta gugan ibiziko gara, hasta... Eskerrik asko gurekin egoteatik, baina ikusiko dozu nola, itzen jotzen mejoratze ontaz ardinak eta zindanak zure bai mejoratuko za, seguro nau, eta sektorea, bai, eskerrik asko balorazangatik, baina nik uste mejora emanen dela, ikusiko dozu. Eta kontatutako honekin bai itxaropena biztuko zaio, esperantza ontatik joanenga. Bai, gazteak saiatzen badire, badago bizi, badago. Eta gaur egun laguntza politat dire. Lehen hasi ginen ingu gutxio ziren, orain badire. Egon behar da, ordu asko. Eixen. Berrorrekin zerbait gelditze zaiun, eskerrik asko Isidro gurekin egoteatik, eta kontatzetik gauze guzio. Bueno, nik alduna egin dut, bale? Bale. Eskerrik asko. Estazerik. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta abeltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Jose Mari indakin elkartu hemen Donamariko hartzai bat ikusten duzun bezala ardi tarten gaude, eta azkenengo Donestebeko udaberriko ferin ari lehiaketa irabazizun, eta beste hainbat urte bai hontan lanen joan da, eta pixko bat komentatzea hartzai lan oik, ez? Lan oik, lan haundik dielan ikustu dut, eta pixko bat galdetzea zertaz hasi zinen hartalde honekin, eta nola aiatu zane bai ari lehiaketa hon garaile izatea esaten den bezala. Pues itxien beti izan dut ziren ardiak, eta beti ardiekin segitu ginen, eta ni labarantzatik bizitu naiz, beti baserrian, eta gero ardiekin, eta beti ardiak gustatzen ziten behia baino gehiago. Bagintxun behiak eta bagintxun ardiak. Bi hor batzuk ero bai, lehenago baino gero ardiak horrei, ne horre jubilatu nez, eta behiak endutxut, eta horrei ardi batzuk segitzen dut. Eta gari lehiaket hori, pues hasitzen donezten hori dela 13 edo 14 urte hola, eta joateko ayuntamentu donezteko, eta hasi ginen, eta hola segitzen du. Orduan, igual pixko bat oain gehiago zaude patxadan, igual hartaldea txikitu dozo, jubilatu zalako, eta nago dozolako pixko bat hori gero nago garritik eta fastidatu, bertzok esperu nago, eta lauton hogei bat hola txut, lauton hogei bat ardi hola txut. Gero, ari lehiaketa eta zitzein dozo, igual lehen etzen uain bezain aipagarri, igual lehen oiko guazten eta guain garrantzik gehiago bezala ega patzen hortan gutxio zatealako. Baina, kontatu pixko bat zertan den lan hori eta nola den prestaketa hori emateko lehiaketa hortan? Prestaketa jauzez, pixko garbitzen jut, biru ego lehenago txompo pixkotekin eta garbitzu, itxura pixkoa deman, eta prestatu jauzez, prestatu negu zien hemen egoten dire eta... Ez da inprofesionala orduan ematen duen bezala. Ez. Bakarri jendi ez da animatzen, eramontera. Nitxut beltzakin gutxi joaten dire. Gorriekin joaten dire gehiago. Motor beltzakin gutxi joaten dire. Men ardi gehiago da motor gorria. Bai. Eta beltzakin, eta batzuk, ez dakit, lemizko asitzi hori, ez dakit. Ni hasi nintzen, eta hori segitzen du. Eta ikusita mutur gorri oin presentzia nola bat ebai baiara guzti hontan zu zertaz dauzkezo mutur beltzak eta ebai zergatik inoza apostu erraza honengatik? Beti gustatu zait mutur beltzak nire. Beti, Beti, eta hori ere bai, eta nekin segitzen dugu. Beste batzuk ez dut ikusi nahi hokin, Nire gustatu zait adarrekin, da batzuk badira adarrekin ez dut ikusi nahi. Ez da pentsatu ere. Mutur beltza eta adarrekin. Hori segitzen dugu. Ez dakit badaukezun aipatzek arraza honen berezitasunek nolakoak dien, edo, ez dakit ezaugarritxon bat edo... Nik itxentzuto beltzago dira tranquilogoa, puska dira ardiak tranquilogoa. Eta lehenago izan du itxon gorriek ere, gero pasatu ginen beltzara, eta gehi gustatzen zait, eta dira ardia puska tranquilogoak, dira ondixuak ere bai. Eta horiekin hasi ginen, eta gehien parte tranquilogo direlako, eta erasi ginen, eta horre kontzen jo. Osten duzue horre, horixen. Guain ja udan sartzear gaude beraxek, gaine hasiera da, ikusten du bai kanpora eta dituzola ardik ez dakit badaukezon kontatzeik edo aipatzek nola izaten den beraien zaintzea, ez? Nekuk mendia dute, gure ardia mendia, joan, kotxin mendik 10 kilometrola da,
autoan joan, kotxien joan, ate, 10 minutuz dena juntatu, dena bilu etxut, ikorralea. Bai. Bertan joan, eta bertan ez dira mugitzen, denak. Batxut urte honiz, toki berin, eta... Eta non eukitzen dituzo? Pues mendik 10 kilometro, 8 kilometro bla, mendik. Zure lur komunaletan edo? Ez, herriko komunaletan. Ah, bale. Mendik edu izena Lantzibi, eta hor mendik, herriko komunalak dire, hor egoten dire. Eta gero ekartzen jugu Otubren, eta, bueno, ni erdaraz eta euskaraz bitan daiko nahiz ez. Otubren hola ekartzen jugu, eta bihaltzen jugu, apila, maiatzin, hola. Eta batzu batut hemen, manso matu zirenak, eta okariok eta hemen edukitzen jugu, hori largatzen jugu, hogena largatu, bertzirik kontu, eta hori biltzen gara. Eta hortaz aparte, pentsatzen dute bai igual beste pentsu edo ematen diuzula, ez dakit nola kombinatzen duzu, noi? Pentsu bai. Belarra eta itxin biltzen dugu nahiko, baina pentsu behar dut da bai, pentsu ematen dugu beti. Orduan igual ez da nahikoa bakarra mendirek jo ematekin, ez? Horei bai, baina gero omatzen hasitzekin eta behar dute Bai. pentsu, Gero... Negu alden. Bai, negu aldien behar dute. Porque bertzenaz... Ez bada ez omaten ez da kentzen. Ja. Kentzeko mamar da. Hoxe. Eta, bueno, ari lehiaketa hoitaz aparte, erakusketa hoitaz aparte, pentsatzen nola bat bideratuko dozula, igual hartalde honekin iten dozun lan guzti hoi, ez? Lehiaketatik ez da josatetzen, Ez da irauziri josatetzen. Gero, pues, ilusione bat izaten duzu, eta zinda kuidatzen zu, bekio ilusioni horrekin, da, hola, bina bakarra, lehiaketa jamarro duzure kuidatu bertuzu, Bai. Kapritxo ondirik gabe bina kuidatu, pixkoteta. Saltzen jugu bildotxe bat zuguk, eta lehenago saltzen ginen esniare, Horei ez, horei ja bildotxek ekendu, eta gazta batzuk itxeko egin, eta... Deitu gaztak iten dituzue. Itxeko, eta lagun batean dago bertzin dugu, eta gehi bai Eta nola iten dituzue gaztak? Arrebak egiten jute. Zuzuk ez dakiz hortaz. Bueno, gaztek egiten toki uzietan gauza bera da, ez? Ez nire berotuta eta nahitzen diret, ez dakit ni. Nik ez dakit, nik gaztiken ez dut, hortan ez dut esperientzirik. Bueno. Nik ez nire eraman. Nik ez nire eramanten diot eta egiten dute. Bueno, badauzkezo kontu asko kontatzeko nik uste, eta bueno, igual uain uste dozu ez daukezola hainbeste kontatzeko, hain piko alda saiogo zaudelako, baina urte guzi asko ibili dituzo, urte desente ibili dituzo abeltzaintzan sektore hontan, ez dakit igual badaukezon esatek nola ikusten dozon, edo igual lehiaketak ematen ditzon nolateko sari bat edo rekonozimendu bat seitzeko hortan, ez? Dakit nola ikusten duzun igual belaunaldio edo aberre eman bardon segide bat euki bardon honek, hartzaien mundu honek. Gaizki ikusten honek, gaizki gaztiak ez dute, gaztiak horrei. Gaztiak denak abandonatu dute. Azin dana eta bat edo bat, derribako txin bida diru gelditzen dire, eta bertziek ja... Hau subjetua da, Lamontak eta igandik eta urte guzin, eta horrei arte gondak gaizki pagatu horrei, badu urte got erdi do, ongi dago lesni ongi, aragi ongi, den ongi bine horrei arte gonda, ezki pagatu gonda, lana betzen, etzen tasatzen gostatzen zena. Bakar horrei bat ju, urte bat erdi durik bakitzu da durik ebe, denak ekendu, eta hola xin. Bizitzeko ematen zuen, baina gogorra da, lana gogorra da. Egunero, eta hola, hori bizitzu gerago. 7 urtetan eskolara joan bion egu ginen, baserri lan ere etxio, eskolara gotxiten joate ginen, erdutan utza, eta gure eskola bak bai, ontazatea zae bai, ez, aurrea. Eskola hori zen, horko itxi hori, gorda honi itxizar hori den eskola. Gure eskola. Non bukatu done? Hori zen, lehenago gure eskola. Eta hori bira nola dago. Eta urte guzion ondoren, ez dakit, igual zailena ze izan da, eguneroko lan horrei eutxi behar izatea, edo igual alde ekonomikoa ezin bizial izaten bakarra itezin guzitatzen. Bizitzeko ematen zu, baina gogorra zen egunero segitu behar. Horri balda izan, baldimuz itxin boda bat ere, sardin denboran da baldimuzu, torri bertzu, hor ez da barkatzen. Bai, kompromiso eskatzen du azken finen, ezin datekela aldatu. Eta, hola, behia guk idorra gintun, ez nizkin saltzen gu, tranquilego bino. Behiatxunak esnikin eta horiek ezinte fallatu goizarraz. Tardi ez dena izaleken igual. Tardikin ere behar du beti bera, porque kanbiatzen mazara, gero horreina denak adirez, sale da ordeinok da montatzen, baina lehenok eskuz jatziten zen, eta beti norberak. Eta zer ustez orduri marko litzekela igual aurrea ematiko? Adibidez, esan dozu igual bakarra gazten esku dagoela, baina gauze gehiago biltzen diton problema bat da. Eta hemen ja joan da idea hori, ja hemen baserrian segitzeko idea hori joan da, ja.
abandonatzen nahi dire, kanpo gure denak abandonatzen. Hoben horiek segitzen dute, bino. Gero hau ikusi eta utzamatek arat ikusten mozu, beste finkat dire, beste gauza da lan iritzeko. Hemen ez da, dena mendia, dena... Ez dakit gaur hemen hasitzeko hori herri bako txinbi, hemen 3 edo 4 dire, gelditzen direnak eta denako la dire. Herri guztietan bat bi. Bai. Nik uste igual gehiago dela aipatzea ezintasun hori, ze igual nahi badau, baino, bueno, igual animoik falta die, ez? Ba, hori dela bastante urte abandonatu zen hau eta jendia dela kanpora da, eta eken umikero hori ez dute jauz jakin nahi. Baserriko umikero ez dute baserrin jauz jakin nahi, eta lehenago, fabrika nahi jutere, igual segitzen zen itxian, 4, 5, 6 behike, minorez, hori, 8 ordu inda, libre. Eta, bueno, zuk ikusita gutxinez badauzkezola ardi desente dauzkezo, kuadrillo bat daukezo, ez dakit badaukezon asmo bat, edo igual, ez dakit, etorkizunea zerbait inbar dozon, zerbait berritu behar dozon, edo ja hola galillo behar dozon. Ni hola batxuti logo batzuk, eta bateri didu gustatzen zaiola ardiek eta hola, baina ez da, gure txen ez da. Bueno, alaren ikuste... Se acabó, nerekin se acabó. Alaren ikuste baiari lehiaketa hoitan, igual beti nola bat eskatzen donez edo exigitzen donez hobekuntza bat, igual bai ematen dola etorkizun baten hobekuntza hortan segitzeko, ez abandonatzeko nola bat erraza. Ez da afizionerik, Are lehiaketara joaten dire 3, 4, 5 lagun. Ez da. Ilusionerik ez da. Azindan ilusionerik ez da. Hori dena, hori fin de semana libre. Lamunti gandea libre. Urtile guardetik hasia honiz, igande arte, eta baserren ez da holokorik egin. Hori ez du existitzen. Lana behar da. Lana. Bueno, alare esperantzan ikuste igual, pixko bat eukiko dozu edo zer Jose Maria Samarko jozu baietz? Ni bertze 2 urte, ongi baldi manago, gero. Norbatxek nahi bodo, ni lagunduko dut, ongi nintzen bilartan, baina zeitu ditzen. Gaztiok estudiatzen, ez dakizet, badakizet. Bueno, denetik iten da pixko bat. Baina hemen, hau, lan honetan ez, lan hau. Ez dute gaztiak, ez dute. Lehenago gero edo zineri, fabrikatek aparta, eitzen zinen, edo zintokitan lanin, gaur ezin duzu lanin egure, dena deklaratu hartzu, dena iraztu batzuzu, ordu batzu, sartzen batzuzu, dena deklaratu hartzu, ez dakit, balio duen ere. Argi dau zailtasunek badaudela, eta horrei buelta ematea ez dauela bakarra jenden eskun baizik, eta igual goitik heldu den araun edo lege hon eskun. Goitik erutzi dute bastante abandonatzera hau, eta horrei, nire eduriko berandu da horrei. Jauza zitzeko... Uste dozo nola bat orduan mugatu bezala gaudela denbora aldetik eta igual eskutatik joaten nahi zailula, none jaustea? Joana da, eskuti joana da. Eske gaur gazte batean nola erramertu zemen hasitzeko dena. Gero papeleukin eta dena esegitzen esegitzen duten. Eta zaila dago. Polita da, hori itxen duten mazala, 5 egun lan egin, eta 2 egun libre, atzentzen dire dentaz, eta denak horreri bandio. Hau hemen guriak iku da. Jakitu da. Gutxi galditzen da. Seguro nau bukaera hortatik. Nola batxe beste hasiera bat hasi behar dela. Bai, bino. Behar bat ere badau. Nik hori berritik hasitzi ez dut ikuste, nago berritik hasitzeko, ez dakit. Beste modu batea igual planteatuko zinuke? Dena, gero hor, baserren aitzeko dena, katxarru, tratori, ez dakit eta dira asko bat abar da, Gaur berria hasitzeko bat, imposible. Ze milion pila bat abar dire. Bueno, eurok ez, pezetak. Euroko milionak ez, dira honitz behar da hasitzeko gaur. Lehengu kontu diona, ez dakit. Bueno, oantxe bertan utzi behar ditu pena hoik aparte, eta gotxenez ikusi bau ze guztua aigan hemen parajiotan ikusten zure hartalde polite nola dagoen hemen, belarra janez eta patxadan egueldi honekin, osake hortan geldituko da Jose Mari. Seguro hau buelta nola bat eman egula, eta zure bai buelta eman barko diozo mentalidade horrei, bestele ez da unondik eusteik. Ba, neria ikusia dago, baina. Zaila dela, ni bizi guzi untan haitu nahiz, beti preso bazala, beti ikusten zintzun igual laguna, fin de semana ez dakin hora, asti bukaera ez dakin hora, eta hemen, itxian. Pixken hori aldatuko da.
Aldatuz joan beharko da guri esker. Gureteko ja. Bai, zuk referente bezala hartuko zaio. Eskerrik asko gurekin egoteatik, eta bergutxinez hitzok alegratzen zaioen bizkot, Jose Mari. Beti zu ematen zu espentza, baina zaila dago, zaila dago. Bueno, hasiera esperantzan hasten da. Bai. Osake, aber zertan. Bueno, guria ja, bertzik ikusi bertute, aztik ikusi bertute eta. Ikusiko da. Eskerrik asko. Bale. Beste bat arte. Eskerrik asko zueri bat. Gaurko saioa bukatzeko hirugarren atal hontan esker berezik eman nahi dizkigu Jose Mari Ustarroze joan dela aste batzuk utzi ginuzela, eta bera izan zen Idiazabal jatorri izendapenan lehendakari, eta konpromisoa handi eta lana handia entzun honentzako, eta hortako Iñaki Alustizakin hemen Xaloa Telebistan eukizun elkarrizketa batekin bukatuko du. Artzai Gazta elkarteak ez, urriaren 11an, Euskal Herriko Gazta Txapelketan, omenaldi berezi bat egin zizunez, makila eta txapela oroigarri bezala, eta polita ez, azkenean urtea raro izan du da pasan urtea, merezitako omenaldi guztiak ezin izan dituzu jaso, eta espero dugu hemendikan aurrera ez, poliki jasotzen joatea, edo gutxienez jendearekin elkar egotea omenaldi polita hori ere. Eskertu, dudari gabe eskertuta, eta gaina ilusioakin, badakizu Euskaldun batendako txapela eta makila diela bi ikur sakaratuenak, eta ilusio handia egin zidan txapela horrek eta makila horrek. Bai, eskertuta eta pozik. Eskerrik asko, Jose Mari, zu Euskal Herri mailan, Idiazabal jatorri izendapeneko ordezkari izan duzera, lehendakaria, azaldu duzu, zabaldu duzu, Euskal Herriko zati garrantzitsu bat, hemen nola bizi garen, hemen Artzai eta Gaznagien nola lan egiten duten, eta zuk ere asko erakutsi duzu, zuk Euskaldun bezala eredu bazara, persona ona, langilea, eta sentitzen duzun hori borrokatzen duzu, eta zuk guri ere asko erakutsi duzu, espero dugu jarraitzea kontaktuan, eta ikusentzule guztiei ere, beti ere irrifartsu, umoretsu, gogotsu garitu zara, eta denon partetik ere eskerrak, indako lan guztiagatik, eta izango dugu elkarren berri, eskerrik asko. Ni ere, hainbeste urtetan, beti ikasten egon naiz. Artzainekin, txakurzalekin, gaztagileekin, komunikabideekin, zuekin denekin ikasten joan naiz. Eta, hau dena, hor kutsu bat uzten du, kutsu on bat, solera on bat utzi dit, eta pozik, eta dudari gabe komunikabidei, eta zuei nola ez, oso eskertuta. Komunikabide guztietan oso ongi hartua, ni honea nire etxera bezala joan naiz, eta horrela komunikabide guztietara gustora, eta eskertzeko danoi dudari gabe, eta horrengo naizela, uarten nahi duzuelarik, hanengo naizelarik beti. Eskerrik asko, Jose Mari, eta disfrutatu, meredizuzun bezala, beti ere horrengo zara, ardi eta Artzaien inguruan ere, eta eta entzule eta ikusle guztia ere, horreitzeko ez nita zoritu baizik eta Artzain eta Gaztegile laguntzeko. Beharrezkoa dela horiek aurrera ematea gure Euskal Herrian. Jakinik, Artzai, gure Artzainak, Artzai Gaztagileak, gure gazta ez daitekela hemendik kanpo egin. Hemen egin beharra dela, dudari gabe. Orduan, hau gazta hemendik kanpo sekula ez dela ingo. Gurea den gauz hau gorde dezagun. Holaxe izan da dira, eta eskerrik asko Jose Mari, eta esan bezala, beste bat arte. Horreko arte. Agur. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.